Kaixo, ongi etorri Iratzar kafe honetara, kaixo Edurne zuri ere. Iratzar kafe honetan ikusiko zenuten bezala, kameraren bestaldekoak bizi baldintzak hartu ditugu oinarrizko gai bezala, eta galdera bat egingo diogu geure buruari eta gonbidatuari kasu honetan, eta da nola bizi gara Euskal Herritarrak, ze bizi baldintza ditugu gaur egun. Eta horretarako nola ez hartu dugu aintzakotzat Ikusmiran azterketa, Iparregoak ateratzen duen azterketa bada kasu honetan, eta gai hau hartu dute zentraltzat, beraz interesgarria egin zaigu Iratzar kafera ekarri eta horretaz jardutea, izan ere ba albistegietan, etengabean gure elkarrizketetan azkenaldian erabat zeharkatzen gaituen gai bada, beti ateratzen da prezioak, gasolinarena, elikagaiena, etxe bizitzarena, eta etengabean dugun gai bada, horri heldu nahi izan diogu, azterketaren datuak ekarriko dizkigute eta ondorio nagusiak ere bai, eta bueno, gaiari ekingo diogu, horretarako Edurne Larrañaga dugu gurekin, bera Iparregoako kidea da, eta azterketa honetan aritu da ere bai, beraz zer gehiago, plazer eta privilegioa baino lehen eskutik azterketa honen ondorioa gurekin izatea. Hau esan da, bai azterketa irakurtzerakoan lehenengo gauza deigarri egin zaiguna da, egoeraren azterketa egiterakoan badaudela hiru aldagai, edo testu ingurua markatzen dituzten hiru zeharkako ondorio bezala aintzakotzat hartu behar ditugunak ulertzeko azterketa hau egin dela, baina markatua dagoela edo nolabait eragiten duten faktore batzuk badaudela. Zeintzu dira faktore horiek? Bai, bueno, lehenik eta behin ere eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, saiatuko naiz ahalik eta modu ulerkorrenean zuekin elkarrekin hemen partekatzen kafetxo hau ere. Guk urtero egiten saiatzen gea langileen lan eta bizi baldintzen azterketa bat. Egia da, bueno, koiunturari erantzuten dion azterketa bat badela, baino bertan hainbat adierazle aztertzen ditugu, eta adierazle hoien bilakaerak joera batzuk mai gaineratzen dizkigu, eta joera hoiekin saiatzen geana da egiturazko egoera batzuk identifikatzen eta bueno, hoien inguruko argazki bat osatzen. Kasu honetan, azpimarratzen dugu txostenan ere, 2020 urtea, pixka bat pandemia, COVID-19ak gure bizitzak zeharkatu zituela, eta egia dela, bueno, egoizoizko egoera baten aurrean, hainbat sektorek ia erabateko geldialdi bat izan zuten, eta horrek ekonomian, gure lan harremanetan, merkatuetan erabateko edo baldintzatza neurri handi batean eragin zutela, Besteak beste esaten dut, nore esan dudalako, gure bizitza goiti bera zeharkatu zituen egoera bat izan zelako. Orduan gentozen ekonomia aurrikuspen handi batzuetatik, eta 2021 urtea medioetan eta marraztu izan zaigu errekuperazioaren urte gisa, baina kontutan hartu behar dugu edo guretzat 2021-etiko errekuperazio bat izan da, eta 2021-ean lortu ditugun emaitzak azkenean badira bi urte atzera eginta egoera normalizatze bat edo eman dela, beraz faktore asko 2019 urteko baloretara bueltatu gea. Gerraren ondoriozko krisia etorri denean, aurrikuspen hoien moteltze bat gertatu da. Baino egia da ere, gure artean sentsazioa izan dela moteltze hori ez dela hainbesterainokoa izan. Azkundea, 2,9koa izan da, baina aurrikuspenen oso azpitikan kokatu da, baino sentsazio eta pertzepzioa nik uste jendartean eta ez da hainbesterainokoa izan. Alde hortatik ere, egoerari aurre egiteko martxan jarri dien Europako funts edo politika publiko gehienak ez dira egin atzeraldi ekonomiko baten ikuspegitik, eta bai aldiz langileoi sakrifizioak eskatzen dizkiguten neurrien ikuspegi batetik edo. Eta bueno,
baina krisia, ja, ba, kateatzen gatozen krisi ekonomiko ezberdinen ondorioz, jendartean aldaketa pila bat eman dira, ez? Estatuak, merkatuak, eta inkluso elementu estrategikoen inguruko aliantzak aldatu india, eta gila da gaur egun oraindik ez dakigula zer nolako eragina izango duten, bueno, ba, eremu ezberdinetan. Ez ditugu ezagutzen, eta gila da azterketa honetara ere ezin izan ditugula ekarri. Dakiguna da, aldaketa geoestrategiko hiek edo eman dutela aukera, edo abagune egoki bat izan diela, bainbat lehen gaien eskasia justifikatzeko, prezio egoera batzuk justifikatzeko ere, eta inkluso ba, lan baldintzetan zentzu negatibo batean ez eragiteko. Eta bai ikusten duguna da, Europan ba, panorama txarra dela, eta hemen ba, bueno, galdera bat, ez, ea atzeraldi ekonomiko baten aurrean egon ote gaitezken. Txosten honek ez du erantzunik, egoera argiago ikusiko dugu hemendik bi urtetara, baino beste galdera bat sortzen zaiguna da, ea atzeraldi ekonomiko baten aurrean baldin bagaude, zerk ekarri gaitun, ea ote den 2022ko egoerak, edo 2019tik jadanik zetorren egoera batek eramango gaituen atzeraldi ekonomiko batera, ez beraz, koiuntura bai, baino ez ote den izango sistemaren ez, igual, ba, berezko ezintasun batek edo karriko gaituena. Bueno, bai, tendentziak aipatu dituzu eta igual gero aurrerago sartuko gara, ez, tendentzia eta arrazoi sistemiko hoien nolakotasunean ere, eta horrek ekartzen gaituela gaur eguneko, ez, edo bai, gaur eguneko argazki batetara. Gaur eguneko argazki hori da ikusmiran aztertzen duzuena, koiunturari begiratzen diozue, ikuspegi kritiko ez eta sakoneko batetik, inkluso ikusten ez dena ere gero sartuko garen horretara begiratuz, baina hitz batean laburtuko banu azterketa hau irakurtzen egon naizenean, hitz hori izango litzateke inondik inora prekaritatea hitza. Eta prekaritatea da, ez, nolabait gaur eguneko koiuntura azterketa hori zeharkatzen duena, naiz eta forma ezberdinak hartzen dituen, zeintzu dira datu esanguratsuenak, ez, edo oinarrizkoenak atera dituzuenak argazki honi izen hau edo adjektibo hau jartzeko. Bai. Bueno, prekaritatea azkenean da zuk esaten zenun bezala, ez, ba, diru sarrera, besteago beste diru sarrera nahikorik ez eukitzea, ba, bizitza modu duin batean aurre egin ahal izateko, ez, eta diru sarrera nahikorik ez, baina, bueno, ba, zerbitzu publikoak edo momentu honetan babes sozialak ere ez du laguntzen bide horretan, ba, eskubideen unibertsializazio batera, ez, orduan prekarietatea da lan duina eta diru sarrera nahikorik gabe, ez, datorren bidetik edo etorrita eta zentzu horretan ba ikusten dugu ba sistemak prekaritate hori kronifikatzen duela, ez? Eta azkenean bueno, ba langile hori ez digula albideratzen bizi proiektu individual kolektibo bat izatea, ez? Alde horretatik prekaritateren ba bueno, guk hemen kuantifikatzen saiatu gera, ez? Prekaritatea diogun hori ba askotan ere, bueno, ba ez dela komamu bat, baizik eta da realitate bat, baino uste dugu testu inguru ezegonkor honetan ere langabezia bakarrik aztertzea baino zabalagoa dela prekarietate hori, ez. Eta 25 eta 64 urte arteko Hego Euskal Herriko langileen artean bitik bat prekarietate egoeran bizi da. 43%a gainditzen duena. Ez da lehen aldia kuantifikatu duguna, egia da igual azterketa honetan oneri zentralidadea eman diogula, ba esan dakoa testu inguaragatik, ze bada bi edo hiru urte datu antzerako batekin gaudena, ez? Bitik bat egoera prekarioan bizi dena. Eta kuantifikazio horretan, ba bueno, langabezian dauden herritarrez gain, egoera ez aktiboan dauden herritarren multzoa gehitu diogu, eta 1.400 eurotik berako diru sarrera kobratzen dutenak. Zergatik 1.400? Ba bueno, Europako Karta Sozialaren gomendioari jarraiki
oinarrizko soldata, bataz besteko soldataren 160%. Gomendioa da litzateke hori ezartzea gutxieneko soldata gisa. Datu horiek gure herrira ekarrita hori litzateke 1.400 €. Orduan horregatik jarri dugu hor langa edo orube edo mugarri hori. Hemen ere azpimarratu nahiko genuke egoera ezaktiboan dauden langile edo herritar horietatik 200.000 pertsona direla norbere etxeko lanetan dabiltzan gehienak emakumeak. Hau da, inungo aitortza ez ekonomiko ez soziali gabe, baino lanean dabiltzan emakumeak, ez? Eta pixka bat hori bazen titularra, jarraitu genuen datuetan arakatzen eta pentsionisten badinean 65 urtetik gora bereziki kokatzen dian pentsionisten egoera aztertu eta 134,5%-ak 1.000 €tik bera 1.000 € berako pentsioa duela ikusi dugu datuetan. Azpimarratuko dugu gehiengo handi bat, 167 pasatxo, 176 pasatxo barkatu emakumeak diela, emakume pentsionista diela, ez? Beraz, pentsio arrakala ere handi bat dagoela konturatu gean. Eta hemen datu zehatzik edo ez dugu, baino gizarte segurantzak badakigu hemen, ez? Gizarte segurantzaren eskumena Gernikako estatutuan jaso bada ere hortxe dugula, gizarte segurantza estatu espainiarreko datuek ematizkiguten pentsio tramoen arabera hor, badago 1.000-2.800 € artean pentsionisten gehiengo zabal bat kokatzen da. Gauza da, ez badugu daturik ere, ziurrenik 1.000-1.400 € artean pentsionisten beste kopuru potolo bat izango genukela. Honekin guztiakin esan nahi dutena da, ziurrenik 1.000 € nahiko gertu kokatzen dien pentsionista desente gehiago egongo diela, ez. 34 esaten dugu, 134 baino ziurrenik handituko dela, ez. Orduan, bi langiletik bat, pentsionisten, igual 140-a, ez, prekarietate egoeran bizi da Euskal Herrian, ez. Argazki, estruktural batetaz hitz egiten nahi gea, ez da bazken urtean sortu den egoera bat, baizik eta ez, hoxe. Hain zuzen ere, galdera hortik egin nahi nizun, argazkia estrukturala da, ez da azken urteetan sortu den gauza bat, ez da egunetik gauera aldatu dena, ez da modu naturalean etorri den zerbait ere ez. Esan duzu, prekarietatea dela argazki horren titularra, eta horrek esan nahi duela, badagoela Euskal Herritar multzoa handi bat, bizitza duina lortzeko ez, edo sortzeko ezinean da bilena. Diru sarrerak nahiko ez direlako, zerbitzu publikoetan ere ez badagoelako nolabaiteko zailtasuna, horrek esan nahi du badaudela urteetako tendentziak eta Euskal Herrian kokatuta igual ez badagoela tendentzia batzuk, erabaki politiko, ekonomiko ez batzuei eragiten dietenak eta horrek zerikusia dauka sektore ezberdinetan eman diren aldaketekin esaterako, ez, baina baita ere lan erreformak urteetan egindako lan erreformen ondorioz. Azterketa honetan, zer azpimarratu duzu horietatik? Bai, azterketa honen, azterketa eremu nagusi bat bada lan merkatuari dagokionan, ez? Sindikalismotik ere egiten dugulako azterketa hau, ez? Eta hor, lan erreformak utzitako ondorioak aztertu ditugu, 2022ko martxoan, ez? Aplikatu zirelako azken erreformaren azken aldaketak eta uste izan dugulako badela igual izan dugula margen bat neurri horiek ze aldaketak harri dituzten aztertzeko. Hala ere kontziente geare bai denbora ez luzeago beharko dela bilakaera horiek modu sakonago batean edo aztertzeko. Baino bai, lab sindikatuak azpimarratu zuen lan erreformaren eztabaida egontzenean lan erreformak ez zituela abordatuko lan merkatuaren arazo nagusiak.
Baino azterketa honen ondorioetako batean esaten duguna da, abordatu dituenetan ere ez nahiko izan dela langileok bizi dugun egoerari aurre egiteko. Eta bueno, aipatu izan duguna prekarietatea ere bai, diru sarrera ez nahikoak eukitzarekin lotzen dugu, eta ondoriotako bat ere bada gaur egun enplegua igual ez dela nahikoa prekarietate horretatik ateratzeko. Eta hori bada kezka iturri eta alarma guztiak pizteko beste faktore garrantzitsu bat. Igual hiru ondorio nagusi, baino lan erreformaren ondorioz sortu den egoera horretatik, eta bueno, lehenengoa izango litzateke kontratu finkoen etetea, hau da, kontratu finkoak eten eta langile horiek egoera ez aktibora pasatzen diren momentu hori nabarmen igo egin dela. Eta hau uste dugu behin-behinekotasuna ez delakoari ordezkatzen mugagabe edo kontratu mugagabe batzuekin, baizik eta aldizkako finkoekin. Hain zuzen ere lan erreformak ez indartu duen aldizkako finko hauen ugaritzearekin. Hemen ere gogoratu behar dugu milaka iruzur salaketa ere egin direla, ez? Eta bueno, azkenean patronalak ez ote dion neurri hartu lan erreforma honi ere, berez aurkezten zitzaigunean behin-behinekotasunarekin amaituko zuen lan erreforma bat izango zela, ez? Europatik ere ezarritako helburua zen. Eta bueno, hor dugu ondorio nagusi bat. Horrekin oso lotuta, behin-behinekotasun tasa, hau da, behin-behineko kontratuak gutxiagotzen ari badira ere, oraindik ere tasa oso altuetan gaude, eta bai EA eta bai Nafarroako behin-behinekotasuna Europako bataz bestekoaren gainetik kokatzen da. 10 puntu edo osasun dexente gainetik kokatzen dela, ez? Beraz, hor, bueno, bide luze bat egiteko zegon, eta hor, hor azpimarra egitea, bigarren azpimarra hori. Eta hirugarrenik, atzematen dugula zerbitzuotan oinarrituriko lan merkaturanzko joera gero eta handiagoa dagoela. Adibidez, industrian eta bereziki manufaktura industrian landun gutxiago dauden bitartean, zerbitzu eta hemen ulertu komertzio, ostalaritza, ez? Landun gehiago, landun gero eta gehiago daude. Eraginpeko langileen 70%-aren bueltan, momentu honetan hirugarren sektore deitzen den horretan kokatua dago. Eta honek badu lan merkatuan aldaketa garrantzitsu bat, baino langileon lan eta bizi baldintzetan ere, ez? Ikusten egea lan baldintza horien kaskertzean eragin bat ere izan dezakela momentu batean, industriako lan baldintzak hobeagoak direlako, zerbitzu sektoretan prekarietate eta ezegonkortasuna eta behin-behinekotasuna da nagusi, eta orduan ez ote den zerbitzuetako enplegu kaskar hori edo izango traktore lan egingo duna gainerako guztietan, ez? Orduan, bueno, esandakoa, atzematen dugu lan merkatuan dauden arazo batzuk edo langileok bizi dituguna konpondu gabe, erronka berri batzun aurrean ere gaudela edo, ez. Eta argazkira bueltatuta, tendentzia horiek ekarri diguten prekarietate argazkira bueltatuta, esan duzu 14-65 urte bitarteko euskal herritarren bitik bat prekarietate egoeran bizi dela, pentsionistetan ere, ez? Kopuru handi bat dagoela 1000 eurotik gutxiagoko diru sarrerekin gaizki bizi den hori, baina markatzen dituzu ere argazki hori, prekarietate egoera argazki hori ez dela bat ere homogeneoa, hor badaudela arrakala batzuk ere, ez, nolabaiteko forma edo perfil zehatz bat eman aldiotena, nahiz eta perfil ezberdinak batzen dituen kopuru handi batetaz ari garelako. Bai.
Hor, bueno, bereziki edo modu berezitu batean soldata arrakala aztertu dugu. Eta, bueno, lehenik eta behin azpimarratzekoa generoaren araberako soldata arrakala. Arrakala egiturazkoa. Sistemak berak irano arazten duena eta gainera arrakala hori gutxitzeko edo, bueno, guk ere zor patriarkal bat eta hitz egiten dugunean, zor patriarkal hori ordaintzeko ezer egiten ez duena, ez duena politika publikorik edo neurririk aplikatzen. Eta hor, bueno, ba, txostenean zenbaketan galdu gabe egin duguna izan da Ego Euskal Herriko batazbesteko soldata referentziatzat hartu eta adibidez generoaren arabera, ba, emakumezkoen soldataren batazbestekoa, gizonezkoena, konparatu. Eta hor, bueno, ba, zifrak ikaragarria dira. Osea, gizon eta emakumen artean zealde dagon. Baino, zuk ere esaten zenuen bezala, argazki hori egiturazkoa izan arren, atzematen duguna da, badaudela beste zekit, kolektibo, ezaugarri edo ez, batzuk ere horretan eragiten dutenak. Eta hor batetik gaztea izatea, 24, 35 urte, 25 urtetik bera, ez hor kokatzen dira gazteak, kontratu motaren arabera ere, kontratu mugagabeak edo behin-behinekoak dituztenen arteko aldea izugarria da. Noski kontratu mugagabeak dituztenak, ba, baldintza hobeak dituzte, baita ere soldatetan. Nazionalitatearen arabera, hor ere izugarrizko aldea ikusi dugu Espainiar estatuko nazionalitatea duten eta Espainiatik edo eta Europatik kanpoko nazionalitatea dutenen herritarren artean, ez? Guzti horiek esate dutenean baldintza kaskarragoa dituztenak esan nahi dut batazbesteko soldata horren oso azpitik kobratzen dutela, ez? Eta gero, bueno, ba, langile klasearen artean argia da ematen ari den, bueno, jendartean ematen den, baina langile klasearen artean ere dualizazio hori, ez? Bueno, baina bereziki igual ere azpimarratu nahi dugu hemen arrakala handiena kapital eta lan errenten artean ematen dena, ez? Ba, gehien duten eta gutxien dutenen artean, ez? Eta adibidez hori aztertzeko ere pertsentilak deitzen den gauza arraro bat aztertu dugu. Bueno, bada adibidez, bueno, pertsentil apal eta altuena. Emakumetan pertsentil altu eta bajua, ba, pertsentil altua da soldata altuena duten emakumeen batazbesteko bat eta apalena soldata bajuena duten kasu honetan adibide bezala jarrita emakumeen artean. Eta nabaritzen dena da pertsentilen artean ba, biderkatzen dela alde hori, ez? Pertsentilak, oso gehien pertsentil altuena, ba, gehien dutenak eta gutxiena, ez? Gutxien dutenen arteko aldea litzateke, ez? Soldatetan aztertu dugu zehazki, baina bueno, langabezia datuetara etorrita ere joera horiek azpimarratzen dira, ez? Emakume gehiago daude langabe gizonezkoak baino, gazteen langabezia, ba, langabezia orokorretik oso goitik dago gaur egun, kanpoko nazionalitatea duten horiek ere, ba, langabezia maila asko handiago dute, eta asko handiago dutenean, esan edut, batazbestekoa 108aren buelta maldin badago, adibidez, kanpoko nazionalitatea duten 125aren buelta nengo litzateke. Bai, orduan, arrakalak estrukturalak dira, generoarenak, genero arrakalak soldatetan egiturazkoa da, baina badaude beste aldagai batzuk aldaketa edo ez, arrakala berri batzuk ere, bueno, berriak ez direnak, ez, baina badaude generoaz aparteko beste arrakala batzuk handitzen ari direnak. Oso ondo, arrakala soldata, ez, eta egoera horretatik horrek nolabait eragiten digu ere gure bizi baldintzetan, ez, nola bizi garenaren inguruan eta hasieran esandakoa berreskuratuz pixka bat, ez, azken hilabeteetan entzuten ditugun berri gehienak, albiste gehienak zerikusia daukate bai
bizitzaren garestitzarekin, ez, eta erosahalmenaren gutxitzearekin. Hor badaude bi tendentzia edo ardatz elkar gurutzatzen direnak eta gaur egunean topo egin dutenak ere. Hau da, bizitza garestitzen ari zaigunaren sentsazioa, ez? Ja da, guk ere nabaritzen dugu gure artean eta erosahalmena ere jeisten ari da jendartean oro har. Beraz, ze datu hartu dituzue eta ze argazki ikusten da hor? Bai, ba, bueno, guk hor hartzen dugun referentzia edo bizitzaren garestitzea KPI delako edo famos hori, ez? Azkenean dela kontsumo prezioen indize bat, esaten diguna, ba, alderaketa bat dena aurreko hilabete edo urtearekiko ba, prezio horiek izan duten aldakuntza. Gora bera, eta, bueno, ba, gila da, bereziki udaran edo oso, ba, kopuru oso altutan egonda, hau da, aurreko urtearekiko, ba, presion igoera izugarria egondena. Eta, bueno, aztertu dugunaren arabera, eta gauza jakina da, ez dut uste zer berria esango dutenik, baina presioen garestitze hori, bizitzaren garestitze hori, bereziki egoera zail edo prekarioan dagoen herritarren langileen bizkar gainera erori dela. Hor, ba, KPI-aren gorakadarik altuena oinarrizko produktuetan eman da. Oinarrizko produktua diogunean elikagaiak eta edari ez alkoholdunetan. Eta baita ere, etxe bizitza, ura, argindarra, gasa eta bestelako erregaiak, hau da, gure eguneroko bizitzan ba, nahita nahi ez, ze erabili behar ditugunak eta gure oinarrizko premia batzuk asetzera gatozenak, hau da, gozea ezpasatzera, hotza ezpasatzera, ez, balde bat, bueno, aurrekoan irakurtzen nuen, ez, azukreak uneko 50-eko igoera izan dula urte beten, hau da, bikoiztu eginda bere prezioa, ez, eta ikusten duguna da, eta bueno, hor txostenan aztertzen duguna da, justu, ba, oinarrizko produktu hauek diela, diruzarrea bajuanak, bizi unitate pobreenak, gasturik altuena egiten duten eremua. Horregatik ez, ba, pixka bat, KPI-aren igoera hau ere, ba, gehien sufritzen duta, ba, berez ere, ba, egoera kaskarrenean dauden edo gauden pertsona horiek. Horreri oso lotuta ere gehitu behar zaio etxe bizitza prezioan izan duen gorakada. Eta hasi ba, metro karratuak leno ere altu zegon prezioa ba, igo dela nabarmen. Eta guk hemen, egin dugun azterketa bat izan da, bueno, ba, urtez urte berritzen dugun azterketa bat badalako, ez? Eta da, soldata garbiaren 20% etxe bizitza gastuei bideratuko bagenien, eta soldata garbia diogunean da, etxera eramaten duguna, bai, nominatik etxera jasotzen duguna, gure banku, oza, hor, langile bakoitzak hilabete bukaeran gastatzeko duen hori. Horren 20% etxe bizitzara bideratuko bagenu, gaur egun 43 urte beharko genituzkela etxe bizitza ordaintzeko. Eta hori da pasaden urtean baino 2 urte gehiago. Eta 20%-aren zifra hori erabili dugu ba, gazte behatokiak uste du deitzen dela, ez? Egin duen azterketa batzuen arabera, ez? Ba, modu duinan bizitzeko 20%-a gehienez bideratu beharko genituzkela. Modu duinan, zena dut, etxe bizitzaz gain, baditugulako beste gastu batzuk, eta baita ere beste inbertsio batzuk, bera aisialdian, kulturgintzan edo ez, dena delakoan egiteko, ba, ez dakit, aukera izan beharko genukela. Eta hori bat, eta alokairua aztertu duguna da zenbat bideratzen dugun alokairuan gaudenean gure soldatatik 100%-a eta 120% hori gainditzen da.
gainditzen da, 40 piko EAen, eta Nafarroan 40aren buelta horretan. Eta kuriosoki edo, emakumeek gainera gehiago bideratzen dugu alokairura, ez? Beraz, bueno, badatu horiek hor gelditzen dira. Aipatu dut KPI-aren igoera, oinarrizko prezioen garestitza, etxe bizitzaren garestitza, eta gero hor kontrapartida gisa badugu soldaten aurkako hildo bat, edo eraikitzen ari dien hildo bat. Izan ere, gure soldatak ez dira ari modu proportzionalean KPI-aren arabera igotzen, eta horrek esan nahi du, erosalmenean galera bat izaten ari garela, eta bueno, hor azterketa honetan egin duguna da 2008-tik gaurdaino langileok gutxi gora bera edo bataz besteko zenbat galdu dugun eta 6.000 euroko bataz besteko bat galtzen joan gera 11 urtetan, ez? Orduan bueno, bada esanguratsua. Eta soldatak eta pentsioak ezinbestean lotuta daudenez, pentsioak ere aztertu ditugu. Eta bueno, aurten 2023an pentsioen gorakada abenduko KPI-aren bataz bestekoaren gainetik eguneratuko bada ere, hor badago KPI metatua aztertzea, eta ez dut galdu nahi gauza teknikoetan, ez? Baina KPI metatua, nik ere horrela hobeto ulertzen dutelako, bada urtez urte KPI-ak zenbat egin duen gora edo bera, ez hilabete bakoitzan baizik, eta konputu orokor horretan aldakuntza zenbatekoa izan den. Eta hor bai, aztertzen dugu 2011-tik pentsio reformaren murrizketetan oinarrituriko pentsio reforma horren referentzia hor dugulako 2011-tik honea urtez urte negatiboan dago. Beraz, pentsioniste galera hori ere modu nabarmen batean bizi izan dute. Igoera bat aurrikusten da, baina hor ere, 2021ko azken erreforma honekin paga konpensatoria delakoa ezabatu zaie, eta hori ere, euren poltsikota nabarituko dute, ez? Beraz, egoera ez da proportzionala. Egoera garestitzen ari da, eta guk egoera horrei aurre egiteko ditugun diru sarrerak ez dira modu horretan igotzen, beraz, bizitzaren garestitze horri ezin diogu heldu, osea, Eta lehen esan duzun bezala, egoera ez da proportzionala eta langileen bizkar erortzen da ere bai, ez? Krisi ikusten dugu edo eskatzen digute langileok esfortzu bat egin behar dugula, ez? Horri aurre egiteko eta guretik ere eman behar dugula egoerari buelta emateko, COVID-aren garaian ere, ez? Hori ikusi genuen esan duzun bezala. Baina, aztertu duzuen beste gauza bat, eta lehen esandakotik, esan duzu, arrakala hundiena dagoela, kapitala hundien, eta errentadunen aurrean, hau da, dirua eta aberastasuna egon badago, baina gaizki banatuta dago. Hipotesi hori botatzen duzue aztarketan ere bai, ze datutan oinarritu duzarete, edo nondik ikusi duzue gurean ere aldaketa, osa, desoreka hori ematen dela, egia da, berrietan beti mundu mailako, ez, datuak ikusten ditugu, eta jakin badakigu, ez, enpresa oso handi batzuk etortzen zaizkigu beti burura, baina egia da, zuek esan duzuela, Euskal Herrian ere dualizazio eta arrakala hori handia dela, eta aberastasuna egon badagoela, baina gurean ere gaizki banatuta dagoela. Hor, aztertzen ditugu olako azterketa urtero berritzen dugunean, hor badaude, ez dakit, indize eta ratio nahiko onartuak daudenak, ez? Gini edo bestelako ratio batzuk, baina hemen arreta jarri dugu soldatek barne produktu gordinarekiko duten alde horretan. Eta hor ikusi duguna da, urtez urte, soldatek barne produktu gordinarekiko duten pisu horretan galduz doala. Eta horret, lehen esaten aipatu duzun, kapital eta lan errenten arteko alde hori gero eta handiagoa dela adierazten duen, adierazle bat ere bada. Aberastasuna egon badago, baina ez da modu ekitatiboan banatzen. Eta horrek esan nahi du, gehien behar duenari gehiago eman beharko litzaiokela eta gehien duenari gehiago eskatu.
eta hor gainera gehitzen diogu aberastasunaren banaketa horretan prekarietate egoera, lehen orain aipatu duz, ez? Prekarietate egoera orokor baten aurrean gaude, baina zerbitzu publikoen ahultze bat ematen ari da eta babes sozialaren eremuan murrizketa ezberdinak jasaten ari gea, RGI, renta basika, pentsioak, ez? Eta horrek ere pobrezia egoera batzuk albideratu eta iraunarazten ari da. Hemen bai kezkaz irakurri genuen eta aztertu genuen, adibidez EAeko datua besterik ez zegoelako, baina 2008-tik pobrezia egoera larrian dauden biztanleak bikoiztu egin direla. Pobrezia egoera bai EAen eta bai Nafarroan, modu horretara ematen dizkigutelako gaur egungo erakunde ofizialek, ez, datuak Europako bataz bestekoaren pobrezia egoera gainetik dagoela, ez. Beraz, aberastasuna modu orekatuan ez da ematen eta pobrezia egoera gero eta zifra altuagoetan dago. Eta ez hori bakarrik baizik eta bazterketa sozialerako arriskua adierazten duten, hor dimentsioetaz hitz egiten da, ez? Hor, FOESA informearen arabera, baino bazterketa sozialerako arriskua adierazten dituten adierazleak gero eta gehiago, herritar gehiagok bizi dute, ez? Esan nahi dut, hor ematen da, ez dakit, koktelera batean sartuta eta egoera, nahiko zail baten aurrean gaude aberastasuna badagoen bitartean eta multinazional eta ez hor obariak, mozkinak ikusten dugunean, hori langileongan langileok ez dugu nabaritzen eta herri sektore zabalenetan egoera okerrera doala ikusten ari gea. Beste zerbaitek atentzia ditu izun, igual aztu zait edo ia pasa, eh? Oso ondo. Eta egia da, azterketa bera hasieratik markatzen duzu, eh? Azterketa koiunturala izan, eta elkarrezketa ere hortik hasi dugu gehien bat, azterketa koiunturala izan da ere, oza, ezinbestean hitz egin behar dela egoera sistemiko bat eta zari garela, eta hori ezkerrera aldatzaietik, edo inkluso ekonomia feministatik, ez, oso ondo markatu izan da, hau sistemikoa da, sistema da, ez duena funtzionatzen, edo behintzat horrela eraikita dagoelako, sistema bera kapitalista delako, eta heteropatriarkala delako, ez ditu aintzakotzat hartzen ez planeta mugatua dela, zaintza lanak edo izkutuko lanei desjabetu edo lapurtzen dien hori, langilei lapurtzen dien hori, edo inkluso azken aldian ere ikusten ari gara biztara, ez gauean ez itzalean, sistema publikoari ere nola lapurtzen ari diren. Beraz, hori markatzen hasten zarete, sistemikoa dela, eta beraz, kasu honetan lab, iparregoatik ere, proposamen sozioekonomikoa ez, eta eraldaketarako ere tresnakoa daudela markatzen dituzue, hori entzute ere gustatuko litzaidake bai. Bai, lehen ere uste dut aipatu dutela, ez? Hemen, 21. mendetik, krisiak kateatzen nahi gea, eta badirudi guretzako patu saihestezin bat dela, ez? Langileok, herri sektoreak, sakrifizioan oinarritutako neurriak bakarrik salbatuko dutela gure mundua, edo, ez? Baina hemen zuk esaten zenuna, gure ustez badago sakoneko errealitate bat, eta uste dugu zentzu hortan txosten honen datuek ere hori argitara ematen dutela neurri handi batean, eta dala kapitala metatzen jarraitzeko historikoki lana baliatu izan du, langileak esplotatuz, prekarizatuz, eta bar, baino aberastasun hori gutxi batzuen esku metatzen jarraitzeko badira urteak jadanik, gatazka hori edo eremu berrietara zabaltzen ari dela. Eta horrepatu duzu,
planeta bere agorpenera eramaten ari gara, zaintza lan sostenga ezin batzun aurrean, eta bueno, horregatik guk ere lana eta kapitalaren arteko borroka hau bizitza eta kapitalaren arteko gatazka betean gaudela edo horretara eraman gaitu edo bueno, uste dugu gatazka horretan sartuta gaudela bete-betean. Eta bueno, ez dakit hau ez da berria, konfinamenduan eraipatu genuen, bere garaian, ba, itxialdi egoera horretan, oso agerian gelditu zen zaintza lanen inguruan, ba, zegoela krisi bat, pandemiak agian krisi hori agertu edo azkartu egin zuela, baina zaintza lanen inguruko krisi hori badela kapitalismoak berak sortutako krisi bat. Kapitalismoaren oinarrizko zutabe bat da zaintza lanen inguruko esplotazioa ematea kapitala metatzen jarraitzeko, Eta bueno, ba, momentu krisi egoera hortan hori nahiko argi gelditu zen. Orain arte behintzat, orain arte behintzat, eta bueno, ba, sinistuko dugu eraldaketan, mugimendu eraldatzaileko kide granoz, eta bueno, ba, aldaketak ere egunerokoan ikusten ditugulako, orain arte kapitalismoa bere burua erreformatzen asmatu izan du. Bueno, hor dago ere, aurrerantzean zer gertatuko den. Baina guk bai ikusten duguna da, bueno, ba, burujabeak izan nahi dugu nazio, estatu eta herritarrontzat kapitalismoak errezeta bakarra baduela, Kasu honetan argi prekarietatena, egonkortasunarena, pobreziarena, desberdintasunena, arrakalena, osea, eta horregatik, bueno, euskal esparru sozioekonomiko propio baten edo euskal esparru sozioekonomikoaren horren, bueno, aldarrikapena reforzatu nahi izan dugu ba irtenbide bezala edo guretzako ba, alternatiba gisa, bai klase ikuspegitik, baina baita ere gure herrian bizirapen iraunkor bat ba, ziurtatuko badugu, Eta hor, bueno, bos azkenean esparru propio batetaz ari geanean, bueno, ba, bada elementu bat guk geuk erabakiko dugun esparru batetaz ari geala, Eta gure realitatea kontutan hartuko dela, eta hor, ba, esandakoa lehen horrez, ba, euskal langileriaren errealitatea, baina baita ere gure errealitate sozioekonomiko eta orografiko eta demografiko eta bueno, ba, hor horren araberako proposamenak egingo ditugula. Hor aldatuko litzatekeen beste elementu funtsezko ezinbestekoa da indar korrelazioena. Kasu honetan indar korrelazioa gure alde izango genituzke, ba hor badugulako euskal gehiengo sindikal bat, ba bestelako eredu baten alde, borondate politiko bat izateaz gain, ba neurri proposamen ezberdinak planteatzen ari dena, Hor, bueno, ba irabazi beharko genukena edo borrokatzen jarraitu beharko genukena bada izango litzateke, bueno, ba, borondate politiko hori benetan politika publikoetan egikaritzeko almena duen horretan, Baino indar korrelazio horrek ere, bueno, ba, mahai baten bueltan akordio interprofesional bat adosteko gehiengo bat izango ginateke. Gehiengo horrek ere kalean eragin dezake. Gehiengo horrek ere lan zentroetan eragiten du, Orduan, bueno, ba hor sortzen da ere errealitate sozial bat, ba aldaketa batzuek eragiteko edo aldaketa batzuen alde kokatuko litzatekena, Edo horren aldaketa batzuk eman daitezen baldintza hobeagoak edo, ekarriko lituzkena, Eta hor aipatu dut adibidez, ba bueno, ba lan harremanetarako eremu euskal esparru sozioekonomiko batetaz ari geanean hitz egiten, bueno, ba igual eraiki genezake lan harremanetarako euskal esparru bat eta hor akordio interprofesional bat sinatu eta hor ba gutxieneko soldata bat 1.400 zehaztu, gure, bueno, ba lan banak eta beste modu batera arautu, ez dakit, baina guzti hori horregatik
gurera ekartzea garrantzitsutzat dugu eta gu geu horretan eragitea. Eta horretan, bueno, ba, sindikalismoa bai, bueno, ba, ezinbesteko tresna bada kapitalari botere hori disputatzeko garaian eta herritarroi, herri klase, langile, herri sektore zabalei bueltatzeko garaian, ez? Azkenean, bueno, ba, sindikatuak badugulako langileak antolatzeko, proposamenak egiteko, beti ere ba, proposamen horiek politika publikoetan eragitea edo baldintzatzeko bokazio horrekin. Eta baita ere, uste dut sindikalismotik ere gehiengo gero eta zabalagoak artikulatzea badagokigula lehen esandako baldintza berri batzuk sortzeko, ez? Eta hori, bueno, pues lanzentro, lanzentro esandakoa, ez? Kalean, instituzioi begira, sindikatuen artean, baino baita ere eragile sozial alik eta gehienekin eta bueno, ba herritarrekin batera ere. Eta bokazia dugu, baina erronka pila bat ere baditugu eta nik uste dut lan merkatua aipatu dugu aldatzen ari da, bueno, ba, langileok egoera ezegonkorretan gero eta gehiago, langile gehiago daude, orduan ba, lab sindikatu gisa ere, bueno, ba, badagokigula gure eskaintza hori eguneratzea, langile guztientzako sindikatu bat izateko aldaketa batzuk egiten ari garen horiek egiten jarraitzea, ez, birpentsatzea sindikalismo hori zer izan daiteken. Eta hemen adibidez, adibide bat ekarri nahiko nuke, ba igual adibideen bitartez errexago ulertu dezakegulako, baina osasungintzan gertatzen ari denari, ba nolari zaion erantzuten. Eta hemen bai indar berezia egin dugula sindikalismotik langile eta erabiltzaileen arteko sinergia berriak sortzeko, ez? Langileoi lan baldintza berri batzuk hobeak eskatzen ditugun bitartean herritarrekin batera zerbitzu hobeago bat eskatzen, bazkenean guztion artean eskatzen egana da eredu berri bat behar dugula, ez? Nahiko pilpilan dagoen gai bat bada, baino gila da hemen ere egiten egoeraren kaskartze honetan, ba bueno, sinergia berri horiek praktikan jartzen eta nik uste dut, bueno, ba hori ere badela gure ekarpen edo erronka datako batez. Oso ondo. Gure aldetik ikusmira azterketa hartu nahi izan dugu eta behintzat ideia edo hipotesi nagusiak atera eta aurkeztu nahi izan dizkizuegu gaurko saioan. Honetara emandu saioak, ez dakit beste zerbait esan gabe zuzteko badaukazun buruan, Edurne, aukera badago beti ere. Bai esatea, badakigu gaia, ez, edo hipotesi nagusia behintzat azterketarena, ez da izan xamurra, prekarietateaz hitz egin dugu, ez, bizi baldintzetaz aritu izan gara, eta datuak oso gogorrak iruditzen zaizkigu, denok ere buruan etxera lan bezala, kalean gurutzatzen ditugun jendeari begiratu eta irudikatu dezagun bitik bat prekaritate egoeran dagoela edo gaudela. Ez da egoera xamurra ekarri duguna, hala ere azterketak begirada kritikotik eta sakonetik ekarri nahi izan ditugu, azken puntu honi helduko diot batez ere, eta da disputatzeko, ez, aukerak zabaltzeko, sinergia berriak sortzeko, ez, eta eremu guzti horietatik badaukagulako zer egin eta egiten ari garen hori azpimarratzeko. Beraz, hau da gaurkoz ekartzen dizueguna, kameren bestaldean zaudeten hori zerbait esateagatik, pozarren hartuko genituzke gaiak proposamen bezala baldin badituzue, edo buruan badaukazue gairen bat, izelariren bat ere gonbidatzeko bezala jarri gurekin harremanetan, bide asko egon daitezke, herriko arduradunek
seguro ezagutuko dituzuela, edo herrialdeko arduradun, edo sare sozial, webgunean sartu, kuskuseatu, eta egongo da gurekin harremanetan jartzeko bide mordo bat, beraz, proposamenak ongi etorriak izango dira, horrela, denen artean ere ikitako zerbait izango da Iratzar kafea ere. Gaurkoz behintzat mi esker Edurne, etortzeagatik eta erronka honi eusteagatik. Ez da makala, datu pila baten artean zerbait ulergarri eskaintzea guretzat ere eta plazer bat izan da. Bueno, zeozer lortu badugu alde hortatik eta bueno, eskerrak zuei berriro ere.